Eguerdion eta eskerrik asko guztioi, bihotz-bihotzez, ona etortzeagatik, gurekin batera ospatzera sorturen lehenengo urtebetetzea. Egia da, sortuk, gezurra badirudi ere, lehenengo urtebetea bete egin du. Urtebete pasada sortu genuenetik. Eta zalantzari gabe, 12 hilabeteotako ibilbidea oparoa izan da. Harro gaude beraz, sortuk eta ezker abertzale osoak urte honetan egindako ibilbide politikoaz. Estatuek Euskal Herrian egiten ari garen konponbide prozesuari ezarritako blokeoaren aurrean, behin eta berriz blokeoa gainditzeko eta aurrera egiten segitzeko bidea bilatu egin dugulako. Euskal Herritarrak hartzaile nagusi, prozesua elikatu, sendotu eta bultzatu duten urratsak egin ditugu. Beti ere, gure herrian indar gehiago biltzeko eta askatzeko asmoz. Gainera, beste indar politiko batzuk baztertzen eta zokoratzen saiatzen badira ere, urte honetan sortuk bere ekarpen xumea egin du, EH Bildu, ezkerreko soberanisten indar bilketaz gain, alternatiba politiko eraginkor bilakatzeko. Halaber, Ipar Euskal Herrian ere, herriz herri, gure alegina egiten ari gara, EH Bai koalizioa, Lapurtar, Benafar eta Zuberotar abertzalen bilgune politiko nagusi izan dadin. Baina, oraindik ez gaude guztiz pozik. Ez garelako oraindik izan nahiko genukena. Herrietan eta auzoetan sustraia duen antolakunde politikoa da gurea, eta oraindik ez dugu Euskal Herriko herri eta auzo guztietan sortuk nahiko eta estrategia independentistak beharko luken indar guztia. Horretan datza zalantzari gabe gure erronka nagusitako bat hurrengo hilabetetarako. Erronka nagusiei begira ordea, gatazka politikoa konpontzeko prozesua derrigorrez hizpide hartu behar dugu. Azken egunotan gertatutakoek prozesuaren egoera ederki azaltzen dute. Euskal preso politikoen kolektiboak abenduaren 28an egindako adierazpenak eta nazioarteko egiaztatze batzordeak jakinarazi duen etaren urratsak erakusten dute estatuen itxikeria eta itxukeriaren aurrean aurrera egitea badagoela. Hori da gure asmoa eta horretan segituko dugu, baina ikusten ari gara horrekin batera zenolako kultura demokratiko eskasa dauen Espainiar estatuan. Inkisiziotik auzitegi nazionalera Espainia markaren bilakaera eskasa baino eskasagoa izan da. Eta hori oso agerian gelditu da. Egiari zor, zapaltzen gaituen estatuak beste gauza batzuekin batera lotsa ere ematen digu. Bakarrik ikusi behar da, Clintonek berak edo beste batzuk kanpotik erakutsi duten neurria, erakutsi duten estadista neurria, eta hemen ondokoek eta zen neurri eskasa duten, Rajoy eta enparauek zenolako neurri eskasa duten. Desde la Inquisición hasta la Audiencia Nacional, la evolución de la cultura democrática en el Estado español ha sido más bien escasa. La verdad es que ese Estado que nos oprime, que vulnera nuestros derechos de continuo, además nos da vergüenza. Nos da vergüenza que agentes internacionales se impliquen más que agentes locales en la resolución de este conflicto. Y nos da vergüenza también que agentes internacionales demuestren mayor talla política y mayor capacidad que el Estado que tenemos enfrente. Sin lugar a dudas, Rajoy y el Partido Popular, entre otras cosas, tampoco exhiben tener talla de estadista y no están a la altura de las circunstancias. En ese sentido, queremos mirar también hacia Euskal Herria. EAJari eta Euskal Herriko klase politikoari mezu zuzena eman behar diegu gaurkoan. Gure ustez, ikusle jarrera usteko garaia da. Besteek egiten dituzten urratsei besaulkitik begiratu eta emaitza emateari usteko garaia da. Ibilbide partekatuen garaia da, elkarrekin ibiltzeko garaia. Madrilen eta Parisen zain izan gabe. Euskal Herritarrek urtarriaren 11an Bilboko kaleetan bezala nahi gaituzte, denak batera eta martxan.
Kontua ez da etak egindako ekimenari, ala EPPKak egindako adierazpenari txalo gehiago ala gutxiago egitea. Baizik eta Euskal Herriko klase politikoa urratsik egiten hastea. Euskal Herritarrek, gure gizarteak, eskatzen digunaren urrian egoten jakitea. Bada garaia eta hori da egin behar duguna. Hacemos un llamamiento a la clase política de Euskal Herria para que esté a la altura de las circunstancias. El Estado español demuestra no estarlo, pero aquí en Euskal Herria es hora de demostrar que tenemos ese nivel. Hacemos un llamamiento en ese sentido al Partido Nacionalista Vasco y a otros agentes políticos de Euskal Herria para que estén a la altura de las circunstancias y dejen de mirar lo que hacen otros desde su sillón y ponerles nota. Es hora de dejar de evaluar a los demás y de empezar a hacer. La gente, la ciudadanía de Euskal Herria, los vascos y las vascas, nos quieren como el 11 de enero en Bilbao. Nos quieren todos juntos y en marcha. Eso es lo que quiere la gente y eso es lo que, con responsabilidad y generosidad política, es lo que le tenemos que ofrecer. Porque quienes estamos a favor de la resolución del conflicto tenemos que comenzar a andar, tenemos que comenzar a recorrer ese camino conjuntamente. Baina hori ez da momentu honetan gure erronka bakarra, ez da gutxiago ere. Badauzkagu beste erronka batzuk. Badakizue, Gasteiztar guztiontzak, martxoak 3 data berezia dela. Langile borrokaren eguna, langile duintasunaren eguna Euskal Herri osoan. 3 de marzo, símbolo de la lucha obrera en Gasteiz, Día de la dignidad de la clase trabajadora en todo Euskal Herria. Aurten aregun bereziagoa izango da. Espainiako gobernuak Urkullu lehendakariaren eskutik neoliberalismo basatiaren ordezkari gorenak Euskal Herrira ekarriko dituelako. Banketxe eta enpresarik handienak Guggenheim bilduko dira neoliberalismo basatienak eta marka Espainia delakoak bat eginez. Beraien eredua, menpekotasuna eta zapalkuntza da. Bertan bilduko direnek alderdi politiko gehienak baituta dauzkate. Beraien ekonomia salbatzearren denak balio baitu, noski. Herrien eta langile klasearen eskubide guztiak zapalduz. Haien aurrean beste eredu bat jarri nahi dugu. Euskal Herrian justizia soziala eraikitzeko burujabetza, gure erabakiak hartu nahi dugun herritarrona. Aldaketa soziala eta burujabetza aldarrikatzen dituen herri sektoreak izango dira. Langileak, ikasleak, pentsiodunak, langabetuak eta noski. EH Bildu osatzen dugun indar politikook. Como hace ya un tiempo cantaban unos paisanos de Agurain, somos los nietos y las nietas de los que no pudieron matar en el 36. Somos las hijas y los hijos de los obreros que no pudieron matar. Horregatik, hoien guztien aurrean, martxoaren 3an, martxoaren 8an, eta egunero, borroka, antolakuntza eta borroka irabazi arte. Gora Euskal Herria eskatuta! Gora Euskal Herria sozialista! Gora Euskal Herria euskalduna eta gora Euskal Herria feminista!